Monte bazen, Mesausteko jaia, Donien egaba. Zer da, Mesausteko jaia zer da? Mesausteko jaia zizetezan. Oiturek, Gernikeko oiturek eta Baserriko oiturek. Gero esan duzu Donien egaba, San Juan gaba. Teatro bat. Bai, beste teatro bat. San Juan eguneko zuek eta zelan amuma kontetan kontuek, San Juanen geusek eta gero hori jaun zuria. Foruek, zelan einzien, zelan jureta dien foruek, eta, bueno, gero beste bat izen zan bebai, ez da italdea. Karroak eta irizek eta bakizu zelan eroaten ziren, antxine karroan, hori eroate bizeban, nobizie izen bazan, beren ajuarra edo beren dotea, bai. Hori denatire, berak sortutako teatroak eta jantzakaz bai, jantzak eta berbak eta elaia taldeak bai, da kantak. Eta hori non egiten ziren, Gerniken? Gerniken, bueno, Gerniken, herrietara bai, herrietara eta bai.